berriak laguntzaren ondoan. La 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 Netzako Hernaniko frontoia, Tilositako frontoia oso berezia da. Hemen hasi ginelako gu. Hemen ikastolan ikasten nuen eta hona etortze ginean jolas garaian ibiltzea. Orduan gutzako egunero jolas garaia hau izatezan. Sua maite dugu akelarren beroan, emekin dartxu luzakarren goxoan. Frontoia kutxuna izan du da guretzako, gainera beti egualdian menpe ote ginen, udaran bero egitizun, eta oroitzapenak asko dauzkat, gu askotan etortze ginen neskak jokatzea eta beti okupatua zeon. Orduan zeite genuen, bizikletak hartu eta astigarra jute ginen, edo urnitare bai, goiztutako biriare bai, ualdetxoare jute ginen. Hola ibiltze ginen, frontoiz bizikletak hartuta. Ilargi berriak laguntzaren ondoan. 7 urtekin, 8 urtekin, hemen entrenatze genuen, bai kiroldegine bai, baina larunbatetan da hemen entrenatze genuen, eta egia da gaur egune netzako berezia dela, oraindik txapelketa hemen iten dalako Hernanin, eta urtero jolaste deu, eta hor tenpora bate ontzen kiroldegin entrenatze genuena, baina gaur egun berriro hemen jokatzea netzako oso espeziala da. Sugarra piztu da ahots indartsuen loan, aurreko plazandren koplak dauzkagu ahoan. Bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. Bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. La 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 Nik gutxi gora bera 7-8 urtekin hasi nintzen palan. Gogatzen naiz Garbine etorri zala ikasgelata, etortze zala abertzein animatzen galdetzea, eta hor hasi ginean talde bat, eta orduzke hozi gaur egun arte, pentsa, orain 31 urte dazkat. Neskak ikusten ditun frontoian inor gabe, eta esan honi, orduak ore eskualaiko entrenatzailea banizan, eta ikusten nuen beharra, norbaitek beharra, gidari beharra zutela ume horiek. Eta alaxe hasi ginen, larun batero, hemen neskak batzu bildu nituen, 24 neska eukin nituen batera entrenatzen, kiroldegian. Eta 24 hoitatikan, 6-8 eliteraino iritsi zian, nire eskutatik pasatako 8 pelotari. Ariane Arrieta, Maider Ruitzi, Maider Xenper, Eli Pagola, Amaiera Izoztabarrena. Amaia Irazustabarrena, pilotaria, palista, umetan palan jokatzen hasi zenetik pilotalekuan orduak eta orduak igarotakoa. Eta han eta hemen txapel eta domina ugari irabazitakoa. Amaia txikitzatek oso bixia zen. Ikuste zitzaion beste grina bat zaukala. Beak izan duzian, lehenengoak Gipuzkoako txapelketa irabazi zutena infantil mailan. Gero Euskadikoa. Gero bere atzatikan etorri zianek ere, orduan, ustet 4 urtez, Hernaniko infantilak izan dutiala Euskadiko txapeldunak. Garbine Tijero, palista oia, Hernaniarra Amaiaren antzera. Neskatila askoren entrenatzaile izandakoa eta Hernaniko klubean zein pilota munduan ibilbide luzea egindakoa. Agutza Garbine izan da, Hernaniko palistak esatezu momentun Garbine etortze zaizu burua.
Osa, Garbine izan da gu hasi ginenetik gaur egun bea hor dago, eta beak dena emateu aurrea beregatik jarraitzen du honek. Orduan, Garbinek mundu guztik ezautzeu, egia esan herrin denak ezautzeu, dena pasagea Garbinen eskutatik, beak entrenatu gaitulako txiki-txikitatik. Gaur egun ez zite entrenatzen, baino, Amaia, nun jokatzezu, Garbin hemen dakau partidua, ezakizte, bazuekin nijoa. Partido guztita, nire entrenatzaile botillero bezala hortxe eukitzeta onduan, animatzeko, inoiz hitz txarrik ez zeu jaso Garbinengatik. Ni haserretu izan du naiz beti goiko aldiakin. Pelotarikin sekulan ez, baina goiko aldean ordu falta gaina egotzen naiz txikitan eta uste Amaiari tartian zeola. Entrenatzen gendun esan bezala larun batetan. Gu jute ginen eta ez zeguten abisatzen, gaur paiaso daudela, gaur bazkaia dola, jute ginen eta joder, frontoia okupatu eta ez zeguten abisatzen. Halako batean neskak esan ziaten, Garbine, zerbetin behar deu. Sinadura bildu genuen, umen gurasokin, atea genuen kronikan, aizue, bakarrik eskatzen dugu abisatzia. Ez badago, eta orduztikan ja pixka bat ja kontutan hartu ziguten, baina izan duzan prentsan ateatako ohar batengatik ondorioz. Gogorra izan zen, gero goikuak nekin esartu intzian. Horrean jotzen iritsi bihar, baina orduan lortu genuen. Amaia sakrifikatu da asko. Goatzen naiz trinketekin, mundialeta juteko eta lekun berria jute zala entrenatzea. Hemen ez dago ez errez lan egin gabe. Hemen ematen du berezkoa ona da, baina orduk sartuta. Hemen Hernanin ez dakaunez trinketia, Garbinek esatzea, goazen Hernaniko frontoia, Hernaniko frontoian buelta emanda jokatuko deu, rebotei behi da jokatuko deu, nola eskubiko paretan jolastean, eta horrexi biltze ginen, Hernaniko frontoian kiroldegin, buelta emanda, biok o hirurok, eta trinketeko parata pelotarta rebotei joka, eta horrexi entrenatzen genuen. Netzako apoia handi bada, ez? Beak erakutsi dit, zer dan palan jolastea, teknikoki, dena jolaspillo bat ditugu, eta netzako bizi oso lagundu diten irakasle bat izan da. Txako! Ni pozik nago, ikusi dituten gainea, nekin hasitakoak, ni dakat zerrenda bat gordeta. Esatu baizu, ez dakit kopurua, baina pila bat gaur egun amak dianak. Eta batzuk bueltatu dira esan dizuten bezala aisialdi taldera, eta horrek poza ematen du. Eta hasitakoak utzi entzutenak ama izatean, nik ere ama izan du nintzen, enun utzi nun jolasteari. Gero bueltatu nintzen, baina ja etzan berdin izan. Erik 5 urte izan zian oso potenteak, oso politiak, jokalari bezala, baina behan du xamar harrapatu zian. Remate! Emango dizut, nire altxorra den gerrikua, eta gaina gorrila. Gerriko honek zu baino urte gehiago dauzka, 35 urte hain xuxen. Eta hainbat txapelketa pila jokatu ditu zu bezala, ez zu bezan beste, baina nik uste favoritua zera, beti izango zen niretzat favoritua, eta gaur jantzi zazu gerrikua. Eskerrik asko, Garbine. Eskerrik asko, ontxe jantzikoet. Bai. Oin ibiltzeko biok. Bai, oso ondo. Habe suerte ona ematen dizu, bakizu. Seguru baiet. Balio handiko gerrikoa da hoi, esan dizutena, nire altxorra hoxe da. Nik uste pala pixkat familitik datorkitela azkenian, bi osabak, bat testa puntan ibiltzezan, profesionalki eta bestia pala motzian. Eta nik uste txikitatik aitakin frontoia asko juten nintzala. Hortik etorri zaitela ez, grinoi eta gustatu zaiten hoi. Airez erantzun dio Leirek, Amaia txaparen gainean moztu. Eta ondo moztatuko ganera, txaparen ganean, abiadura handiz. Gero, beste kirolekin ibiltzen nintzen bezala, ikusten nunez, txapelak eta irabazten hasi nintzanean, etorkizuna igual hemen nekala. Futbolian eskasko ginean, guztua ibiltzen nintzen, baina bat gehiago esatean bezala ez. Eta hemen bai ikusten nun, guztua nintzala, talde oso polit bat genula, eta horregatik jarraitu eta gaur egun arte. Eta egia esan, oraindik ikusteko intentziotan, enao. Aire! Bizitzak emandakoa, irria eta malkoa, etxeko kaoseroa, maitearen laztan goxoa.
arnasten dugu goizero miraria. Hementxe hasi izan dana, guk ikastola garaian gure jolaslekua frontoia izatezan. Eta nola ez, frontoian nahi bagenun ibili mutilak zeuden eta mutilekin eskuz ibiltzekinen ordun. Eta zorionez ikastolak antolatzezun kurso bukaerarako txapelketa. Mutilentzat eskuz eta neskentzat palaz. Eta hortxe ibili ginen 14 urte arte. Ez atzo ez bihar soilik egun berri. Oia pasata, bakoitza beste kirole batzuk hartu genitu, mani adibidez eskubaloian, 10 urte ibili nintzen. Eta eskubaloigo garaia bukatutakoan, berriz bueltatu nintzen tirosetako frontoia, Hernaniko tirosetako frontoi honetara. Denborarik ez galdu otoi egin irri. Eguzkiak argitzen du gauri. Aztuko zaiten final bat izan zen Euskal Herrikoa Amurrion kontra, gorrenetakoa, bineskatzian asko jote zutenak, indar asko zekatenak, eta gu ginen irati ugaletan jolastu genuen egun hortan. Txiki-txikik, bi kargalargalak, eta bestiak zian haundik, indartxuk, eta final bat izan zen 29-21 galtzen gindoa zena, 30 zen partidua, eta ez dakit nola, baina buelta eman genion, eta hoi dakat finaloi oso gordeta egia esan. Kanta dezagun, gau eta egun, agur eginez elkarri. Nire lehenengo munduko txapelketa 2013 izan zen, Uruguaien. Domina asko lortu ditut, oraindik lehenengo domina ez dut lortu, lehenengo postuko domina ez dut lortu. Hoi dakat arantza txiki bat, baino oso berezi dira, ez? Bai, ondo pasatze dolako eta esperientzia brutala dalako, baino baita goraberak eoteialako horre iristeko, ez? Azkenen asko entrenatu deu, ordu pilo bat pasaitugu frontoian. Matxetik nator bizia. Maleta honek kriston pixoak. Nere gurason etxean zeon, banekin txapela gordeta zeudela, nire aitak txukun gordeta zezkan, eta maleta zarra hontan bilatu ditut, banekin nun baita zezkala, baina, bueno, ikustezu hau dena hautsez beteta dola, eta nire txapel guztik hementxe daude. Maleta zar baten daramatzat, tolestuta nire esperantzak. Hauek azken urtetakoa dira, 2024-25 haure bai, 2018koa, elite txapelketakoa. Hemen dakat seguruna nire lehenengo txapeletako bat, izango zana, 2004 urtean. Hemen Urume ikastolakoa, esaten izuna, jolas garaitan hemen ite genuen, eta seguruna bertako txapelketa bat izangoa. Haure bai, Gipuzkoako, seguruna nire lehenengo txapela, Gipuzkoako txapelketako lehenengo txapelketa. Neurekin doa, neure gogoa, edo nora. Hemen dazkat, ez dakitzen bat txapel dauden egia esan behin ez ditut kontatu. Eta gero, mundialetako dominak eta ez. Nire munduko txapelketa, lehenengo maila absolutuan inuna, zilarrezkoa lortu nuna. Mira, nire lehenengo munduko txapelketa, 2013 urtekoa, Uruguaien izan zala. Hemen daude maleta zarrontan nire rekuerdo guztik. Maleta zarrean, zoko bazterrean, hor nire egoa. Hau da, nidakaten altxorra, ez? Nik baino gehiago nire aitak gordetazzekan altxorra. Nire gurason etxean zeon gordeta, ni banekin nunbaite gordetazezkala txukun-txukun, baino maleta hontan zekan hau dena gordeta, netzako hau da, betiko gordekoeten rekuerdo bat, altxor bat. Bai. Palatuik, pelota. Atzera ira sustabarrena.
Hitzik, eutxi, ez da txarra hori, atzera berri hori. Haure txarra oso, Berria sartuz, gainera, Hendik. bai, gainean. Ezkerrez moztu, Irazustabarrenak pikain. Dotore, horre eskuzko postura dek hori, eskertzearra esate juna. Palaz ez horren beste ikusten, baina oso ondo indik. Nei asko gustatzen zait aurreko kuadroko jokua. Nei uste doaietako bat hoi dela, ez? Biparetak, txokoa mozeo, hoi asko gustatzen zait. Eta asko entrenatuet. Garbinek asko entrenatuit, nire aitak asko entrenatuit hortan. Beharra, bipareta. Bipareta ona, baina erantzuna ere, biparetaren tamainakoa. Bai, hortan jutek, Bipareta ona, baita erantzuna ere, Erantzunare, bai. Amaia Irazustabarrena. Ondo iritsi dek, hankarrakin aiatu dek, eta ondo iritsi dek. Adin, Nire faio handinetako bat, pazientzi gutxiko jokalaria naiz. Ordu nahi ordu bete, ordu eta pikoko partidoiek luze egite zaizkit. Egia da, partio asko galdu ditutela, pazientzi gutxi horrengatik. Errebotean oso gaizto geldituko da pilotari, baina moldatu da Maritxu eramateko. Oso ondo utzitakoa Amaiak, Hernaniarrak atzo oso partida ona egin zuen. Momentu zailenetan, oraingoa bezalako jokaldi ederrak egin zituen arrisku handiak hartuz. Munduko txapelketan ez du oraindik txapelik jantzi, baina Itxaropena ez dut galtzen egia esan. Oin dela pare bat urte kanpon gatu nintzen preselekzion lehenengo aldiz, horrek min asko intzian. Eta hor ja esperantza asko galdu nun, eta esan nun, ja ez dut nire ametxo inoiz beteko, ez? Baina hain Euskal Selekzioko kontu honekin, pixkat berriz hasi zait, gogoi bertan eoteko, lehen esaten nun jazta mundialetako nire asuntoa bukatu da. Hemengo txapelketa jokatuko ditu, Gipuzkoakoa, Euskal Herrikoa, baina gila dago hain horrekin berriz gogoa sartzen zaitela ez, berriz bertan eoteko, domina hori aber lortzeten, noizbait hor saiatzeko behintzat lan hori inai dut. azken 34 urteotan Andre Palistak zokoratuta sentitu dira. Lehen ez ziren maiz azaltzen edabideetan, baina gaur egun ia inoiz ere ez. Horrek pixkat pena ematen digu. Gu palakin hainbeste urteta gero, zorionez eskuz atera da, baina balio gehiago eman zaio eskuari, beste guztiok baztertuta hos sentitu gea ikusezinak. Komunikabideek hasi zian nesken eskupelota ematen, eta badirudi bakarrik hori egiten dala neskak. Baina pentsa, zenbat urte damakegun palakin, neskak mundialetan ibili izan dira. Hemen txapeldunak baditugu, egin artean Amaia dago. Maider Mendizabal ere zenbat txapelketan, Maite Ruiz de Larramendirekin batea, Adoseko arduradunarekin. Horiek ere izan du dira mundialista, baina urte askotan. Badirudi ez diala existitzen. ikus dezagu, barrura eta tanto. Azkenean 30 eta 29, garaipena Urkizu eta Ruizentzat. Oso ikusezinak izan gara, kasi bilbide guztin. Osa, txikitan gu hemen ibiliga eta guztua ibiliga, baina gero grabatzen eta telebistan hasi zianen, hasi ginean azaltzen, grabatketak hasi zianean, postasun hori emate izu ez, iruditzen zaizulako bat-emate gehiago ikuste izula, frontoitik, kanpo. Orduan, pozo hori emate izu, baina hoxe izan zian, oso urte gutxi adibidez, nik esatizut Larruzko paletakin grabatu zigutelako 4-5 final jarraian. Baina aurten adibidez, mutilan greban asuntongatik eta ez digute grabatu. 5 urte jarraian eta gero, ez da Euskal Telebista ikun, mutilan asuntongatik ez zutelako sartu nahi hortan. Orduan guk esate du, guk ze ikusia daka horrekin ez? Azkenen gu neskagea, palan beste txapelketa bada, ez daka zer ikusirik. Eta hortik kanpo, neskak eskuzkoak telebistan ikuste dituzu. Gu leno betetze genuen saioitan edo egunoitan, ja neskak eskuzko bakarrik azaltzeia. Orduan horrek, mina baino gehiago igual, decepzio puntu hoi basatezu, hainbeste lan iten nahi gea, nahi deu jendiak ikustea, ez, gure emaitza, lan horren emaitza. Eta ez dut esaten eskuzkok lanik ez duten ikiten, baino gaur egungo moda badala esango nuke, ez, gehiago. Entrenamentu orduak eta ziala eta dana ginen klub bat. Oan gea klub bairean, baino bi sekzio, eskupilota eta pala, edo erramienta. Mutilak ere badazkagu guk. Zergatik, beti genitun ordu txarrenak entrenatzeko. Gabeko betzatetik 10 eta urte pila eta pila euki dugu. Eskuzkoa zakalako hemen garrantzia. Orduan eskatu genuen klubari aizu guk banatu nahi dugu eta orduak pixkat hobetu, ekiparatu.
Herritako festetan bezala, leheno udara guztin partido piloa jokatzen genitun, palaz. Oain ez digute inundik deitzen. Oain eskua bakarri nahi dute. Eta gu gaude pixkat aparte. Oain arte hola bizi izan dute orduan, ohituta gaude hori bizitzia. Baina egia da, mina iteula ez, azkenian itezun lan hoi eta batzui bakarrik infokatze hoi, azkenian mina iteu bai. Arra betoi! Arra! Hard to see what's going on. Well, maybe we should celebrate, drink champagne. Why should we wait? Why don't we ask some friends around? They can help us play this game we found. Let's bring everybody down. Will we ever be ready for what we're heading for? Here we stand like a couple of fools, and the race is on. Hand in hand as we break the rules, and the race is on. Mundialeko preselekzioen kanpo utzi ziaten hortan hor eukietola oain arteko mina hundina. Eta hoi asko kostazai superatzen. Hor eukinun temporada bat esan nula, pala utzi behar dut, hilabete batzuk. Eta egon nintzen urtarri arte, temporada esizan, Gipuzkoako txapelketa ez nun jolastu, Garbine esan nion, ni suplente jarri, norbaite behar badu jolastukoet, baina behar dut pixkat frontoiti deskonektatu. Eta horrek ondo intzian, ze gero urtarrian bueltatu nintzen berriz goguakin. Berriz jokatu nahi dut, partido jokatu nahi dut. Eta hoxe, denbora pixka deskonektatu, horrek ondo intzian egia esan. Ez dakit noiz arte jarraitukoeten. Ez dut uste, Garbine bezain beste ongo naizenik. Garbine, Maider, Mendizabal, hau edenak, gaur egun oraindik hor daudenak, ez dut nire burua hainbeste urtetan imaginatzen. Baina bai oraindik urte batzuk gehatzen zaizkitela. Ez dakit, 40 urtetan edo nik uste hor ja... Ni jarraitzen dut, entrenatzaile bezala, aisialdiko talde bat daukat. 18 urteko pala utzi dutenak, gero bueltatzeko aukera daukate, eta horiekin tenisiko pelotekin nahitzen naiz hastian behin. Eta hortaz aparte, kluban nago usteko asmoa badaukat, eta hortaz aparte esan beharra dut, epaile bezala damakitela 4 urte. Beti frontoia joan behar nun, ireki behar nun, partido kantolatu, eta nek, kanpotikan ekarri beharrian, neon jartzen naiz epaile, eta kitxo. Denetikan indet, denetikan. Kontabilidadea eman, udaletxekin diru laguntzak eskatu, papeleoa, dena. Orduan, gauza komplikatzen nahi dira eta pixkat beharko da erakutsi behar diet, datozen nahi. Bai, esperantza dakat hemendik urte pare batea usteko. Netzat pala azkenen da nire bizitzako parte bat edo nire bizitza esango nuke. Eta ez dut imaginatzen nire bizitza gaur egun oraindikan palan jolastu gabe. Pala nire eskutik kentzen, ez? Nire ingurun daudena badakite, askotan galdetzea jate. Amaia, asteburun, ni pala jolastean joa eta orain dit ez egite ba. Bai, niretzat gustatzen zait, nire bizitzan parte da eta hola jarraitzean nahiko nuke.